Kaixo, gaurkoan, gaur, oraingo saioan aurkiarekin egingo ditugu ariketa batzuk, ¿vale? Beraz, mugitu etxea. En la sesión de hoy vamos a grabar ejercicios con la silla, así que muévete en casa. Vale, así no vea, hemen aurkiaren atzean, bizkarra zuzen, hartu arnasa sudurretik eta bota hotikan begira lepoa mugituko dugu, alde batera eta bestera. Arnasa botatzen, mugitu lepoa. Oso ondo. Eta lehengoan, semizirkuloak egingo ditugu, begira. Goraino, jungabe, alde batera, betik pasatzen eta bestaldera. Bale, oso ondo. Begira, sorbaldarekin zirkuloak atzera. Eta oraingoan, zirkuloak aurrera. Oso, begira. Beso aurrera arnasa botatzen, behera arnasa hartzen. Bestea. Eta oraingoan, besoa ireki egingo dugu arnasa botatzen, nahi badiozu begiratu ere, begiratu dezakezu, lepoaren mugitzeko pixkat. Bi gehiago, arnasa botatzen ireki, arnasa hartzen itxi, eta aldatu. Oso, no. Bale, begira, oraingoan hanka mugituko dugu, arnasa botatzen alde batera, arnasa hartzen buelta, eta bestea. Bizkarra zuzen, sorbaldak behian, gogoratu arnasa bota behar dezula. Eta aldak irekitzerakoan, aurkako besoa ireki egingo dugu ere. Azkena. Oso ondo, begira, hanka oraingoan atzera jungo da arnasa botatzen luze atzera. Arnasa botatzerakoan saiatu txilborra bizkarrez urrera sartzen, bai? Abdominalak fuerte mantentzeko. Atzera, niri paretak ez dit asko uzten, baina zuek bai, ez? Zuek atzera, aldik eta behi. Eta orain, deitu egingo diogu aurkako beso, orain goan aurrera jungo dela. Leno, aldak irekitzen genuenean, besoa ireki egiten genuen, orain goan aurrera jungo da. Os! Bala, aurkiaren aldamen batean jarriko gara, eta hemen bizkarra zuzen, eta esku bat aurkian apoiatuta, luzatu arnasa botatzen, buelta arnasa hartzen. Gogoratu, txilborra bizkarrez urrera sartu behar dezula, abdominalak fuerte mantenduz, eta arnasa bota. Bale, oso ondo, begira kanpoko hankarekin, balantzeoak aurrera eta atzera, ea norden gai, lurra ikutu gabe eta erori gabe bizkarra zuzen mantentzen, 8 egiteko. Azkena. Bale, oso ondo, eta be. Bale, aurkiaren atzean jarriko gea berriro, eta oraingoan rotazioak egingo ditugu, bira, besoa aurrera, eta arnasa botatzen alde batera, begiradarekin jarraituz. Oso ondo, gerritik gora rotatu behar dugu, bai? Gerritik gora. Hau da, txilborra, besoa eramaten dezun aldera begiratu behar du. Pixkat. Azkena. Oso ondo. Bale, oraingoan, puntetara jungo behar, arnasa botatzerakoan gora, puntak. Lau egingo ditugu bakarrik. Arnasa botatzen gora, orpoak, hilo egin behar dituzu, separatu egin behar dituzu lurretikan. Azkena. Bale, oso ondo. Eta oraingoan, sentadillak egingo ditugu. Bizkarra zuzen mantenduz, sentadillara jaitsi behar gara. Bizkarra zuzen. Bera. Jeitsi, oso ondo, beste lau, eh?
Sorbaldak behian bizkarra zuzen, eta pixua atzeta. Bale, begira, rotazioak oraingoan izango dira, gorak eramango dugu besoa eta gu atzeraka begiratu behar dugu. Buelta hartu arnasa, eta aldatu, saiatu besoa luze mantentzen, niri ez dituzten paretak, baina saiatu besoa luze mantentzen. Berriro, txilborra bizkarrez urrera, eta atzera begiratu behar dugu leno, alde batera begiratzen genuen orain atzera. Oso, do? Bale? Ba, beste lau punta, baina horrengoan, besoak gehituko dizkiogu begira lehenengoan, beso bat gora. Urrengo punta, bestea. Horrengoan, ezer. Eta horrengoan, bi besoak. Os! Eta, bukatzeko beste lau sentadilla, arnasa botatzen bera, arnasa hartzen buelta gora. Venga, baja sentadilla, mete el ombligo hacia la columna al soltar el aire. ¡Ánimo! Peso atrás. ¡Os hondo! Vale, va ahora igual. Aurkiaren bestaldean jarriko bea. Leno bezala, como antes, hay que estirarse soltando el aire. Vuelta cogiendo aire. Venga, ánimo, arnasa botatzen txilborra bizkarrez urrela eta ondo luzatu. Azkena. Oso ondo. Eta kanpoko hankarekin, 8 egin behar ditugu. Venga, 8 balanceos. A ver quién es capaz de no caerse y sin tocar el suelo, con la espalda recta. Respirando, arnas, hartu, sudurretik eta bota otikango horatu. Azkena. Osondo. Vale, ba, oraingoan ja bukatzeko, aurkian eseriko gea. Aurkiaren iskin batean, bai, garrantzitsua hankak lurrean apoiatuta ukitzea, begira. Hemen iskibu batean apoiatuta, hanka, luzatu egingo dugu. Buelta hartu arnasa, arnasa botatzen luzatu. Bizkarra zuzen eta honi gehitu egingo diogu aurkako besoa, aurrera edo gora, alduenak gora. Bestela, ez da ezer pasatzen aurrera eramaten baldin badezu. El que pueda, el brazo arriba, arriba. El que no, adelante. Oso. Vale, begira. Txorkatilak eta belaunak juntu jarriko ditugu, bai? Txorkatilak eta belaunak juntu jarriko ditugu. Begira. Koordinazioarik eta bat, bai? Pentsatu egin behar da pixka. Bizkarra zuzen, hankan puntak irekiko ditugu, ikusten da, ez? Hankan puntak irekiko ditugu. Gero ireki orpoak, ireki puntak, ireki orpoak. Eta orain nitsi. Orpoak, puntak, orpoak, puntak. Ferriz. Bat, bi, iru, lau. Bat, bi, iru. Repito. Abrimos puntas, abrimos talones, abrimos puntas, abre talones. Y ahora cierras talón, punta, talón, punta. Vale. Besoak. Brazos. Begira. Irekitzen dugunean, bat, bi, iru, lau. Eta itxi egiten dugunean, betean, bat, bi, iru, lau. Begira, mira, cuando abrimos los pies, punta, talón, punta, talón. Cuando cerramos, aquí abajo, talón, punta, talón, punta. Beste, bat, bi, iru, eta lau. Bat, bi, iru, eta babilak batera, eskuak eta hankak eta eskuak. Guazen, bat, bi, iru, lau. Eta itxi, bat, bat, bi, iru, eta lau. Barkat, konfunditu egin nahiz eta. Berriz, bat, bi, iru, lau. Eta itxi, bat, bi, iru, lau. Repito, brazos, pies y brazos juntos. Uno, dos, tres, cuatro. Y uno, dos, tres, cuatro. Otra vez.
bi, iru, lau. Eta bat, bi, iru, azkena. Bat, bi, iru, lau. Bat, bi, iru, eta lau. Bale, oso ondo, zuk ja etxean azkarrago egin dezakezu ere, bai? Abiadura pixka eta azkarragoarekin. Bale, eseriko geha pixka eta atzerago, baina kontuan eduki hankak, apoiatuta egon behar direla, lurrean, bai? Belaunak eta barkatu. Belaunak eta txorkatia juntu mantentzen ditugu, eta bilatu behar dezue, trapu bat, edo toalla bat, bai? Nik hemen dakar neria. Begira. Belaunen artean jarriko dugu trapua. Eta hemen estutu bakarrik. Arnasa botatzen estutu. Arnasa hartzen erlajatu. Benga, estutu egin behar dezu belaunen artean. Arnasa hartzen erlajatu. Bizkarra zuzen. Txilborra bizkarra zurrera. Bi gehiago. Bale, oso ondo. Begira, eta bukatzeko hankak oraingoan pixka gehiago separatuko ditugu. Eta oraingoan kontrako arnasa botatzen saiatu belaunak barroraldea eramaten, arnasa hartzen itxi. Ireki, bakatu. Arnasa botatzen behar baldin badezu ipurdia pixka eta aurrera eraman, eraman dezakezu, eh? Arnasa botatzen itxi, arnasa hartzen ireki. Bi gehiago. Azkena. Bale, oso ondo. Banka gerrilan zabalera luzaketa gutxi batzuk egingo ditugu, eh? Begira. Artu arnasa hemen. Eta bota borobiltzen, kokotxa bularrera sartuz, borobilduz bizkarrezurra. Berriz. Azkena. Oso, no? Ba, begira. Luzatu hemen, sorbalda. Oso, no? Ireki eta aldatu. Bale, oso ondo, begira lepoa. Bizkarra zuzen. Con la espalda recta, sin encorvar. Hartu arnasa, sudurretik bota okia. Vale, oso ondo, aldatu. Eta bukatzeko bi eskuekin bera. Osondo, ba, gauzatxo bat, azkeneko gauzatxo bat. Ariketa hauek naiz eta, bueno, berez, hirugarren adinako pertsonantzako dia, baina, bueno, edo zeinek egin ditzazke, bale? Ba, hori, espero gustatu izana, eta hurrengo bate arte.